toki, beste toki arraro bat iritu zean, eta bakartila, kilometrotan nintzen da beste esare. Eta gero aurrera xio, hortik gana ezakit, 1000 kilometroka konturatu nizan, bikote Australia batek esan da, zala Australia osoko toki bildurgarriena, momentzat. The creepiest esatzen ziren, lo más tenebroso, eta histori bat arra bat batzetikan, nun bait, hor, hau da telegrafo estazio bat da, esateko, lehen komentagon amendikan gora, Stuart Highway izeneko zeba da. 1860 hamarkadan aurreneko aldiz gizon txurillak zeharkatuzun, Australia erritikan. Eta ordua arte, aurrikenak bakarrikan egontzian hor. Eta aurreneko bidai hortan telegrafoan linea bat ipini zuen. Eta hau zen, beste azkun arte, Telegraph Station horkua. Eta hor onduan zion, Roadhouse bat, Casa de Carretera, horrekoan azpikatu nuna zentzan. Hor onduan zion, da hor dut zion, Casa de Carretera zuen, eta hau zira utzita zela, ban natuta zion. Eta nun bait, nik kotxea hemen txaparkatu nun, eta hori nun lo. Eta hemen onduan, zegoen horlako hilerri txiki bat, eta zegoen bi lapidak. Nun bait, aurigenak bi pertsona txuriak hartu zituen. Baina geho, kontuatu nintzen, geho esplikatuta, nun bait hemen masakre bat egon zen, Europarrak aurigen asko hartu zituela toki hortan. Eta nun bait esatu geho mamuk eta ez daki zei nintzen daudela, eta zea, eta bueno. Nik hor lo inun eta mamuk eta zerretzeu den, baina gauza rago gertatzen zen hori. Kontua da, nila han gabezit ezanen, hoira jumartzen, ez zonda beste zer egiteko. Orduan, bai zazpitan ilundu, bai 10etan ilundu, ordu hortan modatu berrintzen. Eta goizeko guztetan esantu berbazan, goizeko guztetan. Eta orduan, kotxea bertan laga, lotan saiatu, lo egiten, bero egitezun nigan. Eta horlako baten, kotxean pasatzen hasi zian, aurikenak kotxean pasatzen. Zaila da pixka eta saltzia aurikena nolakoa dan, ze izara daken, itxuraz behitzatea, beltzak dira, altabozan kolorekoak. Baina oso beltzak dira, lehen azuta daude hor torno ezberdiniko dira, baina idea pixka egiteko nolako dian. Eta han daude pixkat Australiako gobernuak pasatuta bezala azkau, hilero patu iteio ez dakizen bat diru. Eta, azkenen dilema handia dago, nola tratatu aurigenak, nola lagundu berdian ez dian lagundu behar, gero alkoholak inagasun dira azke, zekin bai, obesidadeak bai agasun dira azke. Azkenian, zibilizazio hori 60.000 urtez bizizan Australian, Europarrak iritsi, eta gauza berri pila bat eraman zizien arte. Gaitzak diala, edo janari berria dala, edo alkohola dala, ez zekela alkoholikan, orduan oso gaizki sentatzaile gorputzai, ez daudela goituta da, alkohol horta. Diabetes arazo handia azke, obesidadea ere bai, azkenean azukreik etzaken, behien bizitzan, Australian ez zuen azukrekin janarikan konsumitzen. Eta orduan haude, arazo mordua, gero bastartuta, ireiko Ameriketan inbiloek egiteko bezala, asentamentu bat emate joetan bizin daitezke, alde zuen bezala, alkohola galazita dake, baina gare lortu iteuen batetik amazetikan, eta arazo handi daude. Eta bizidia, ezerrein gabe, gobernuak ematean dirutika bizidia, dana jendia badadikoak arropa dana izorratuta da, oso itxura etxarrakin, belarrakan izan da egoteia hor herritan, eta emateu hiltzorian daudela, baina behien bizimodu hola da, oso desberdina da, eta guri oso zaila izaigu hori imaginatzea bizimodu hori, baina behien bizimodu hola da. Eta orduan, dazke kotxiak, baina destartalatuta, baina urrungua kotxeak emateik behar. Eta ni horlotan niola, entzute bitun kotxeak aiatzen, eta lehiotik behitzen emon lauta, kotxeak, basta. Eta barrun danak etzen ikusten, noski, gabez, danak hor beltzan barrun, etzen ikusten. Eta berreko ez kotxe bat, eta gero lehenko kotxea berriz ara, eta gero bertxo berea berriz bueltatzea. Eta horrekon, pixkat, azte zera, gaina behitu itezizuna pasatako onda. Baina, jarraitzez, ni saiatzen lo hartzen, ezin lo hartu bero horrekin noski. Horako baten, imaginatu berdezue, hemen parian dagoela karretera, ez da highway izena, baina ez da autopista bat, karretera bat, ikarrilekoa normal, besteik ez da, hortik ateak da, dana lurroa da. Eta farola bat daude justu hor parian, baina geho dana ilunpia. Hola bat batian, behitzetola eta
ilunpetikan, hola, bosto, zei, agoritzen atatzea hola oinez, karretera ondotikan, ilunpetikan, eta nire kotxe ondotikan hola pasatzea, baina, hola, Baina, muak izango bazien bezala, elkanoko dozen barko da izan bazala. Holako tankeran, hola, antzeko arropakin eta hola, eta hori, pasatzea, nahi baite deitu gabe, pasa, eta berriz egin ikusi, jalo hartu nuen eta horrengo goizea bizirik ganean. Orduan, punto para mi. Eta ere momentan, gero kontuatu nintzen, gauza raro gertatzea, baina, bueno, beste gauza raro bat. Baina gero kontuatu nintzen, hori, historia asko zekal atzetikan, da jendia behatu eta martxa itezula, gasolina dota eta martxa itezula, baina, bueno, hola, xe. Eta gero lako gauza zuen, ez dakit ze urtetako kotxiak, hor utzita, eta holako itxura zen. Lehen bai aitatu nuen landare hau, Spinifex izenekoa da. Jute zeinan hortikan, zaiatze zeinan saiezte, baina beti txorrakiteilean entzesizun batek. Eta gero gaina eskuria, ez dakit zertzakan, baina beti entzesizun txorrakiteilean da beti eskuria egin. Eta mina handia egizun. Eta hau zan, Tokio horren ikuspegia goitikan. Azkenian hemen zauden farola batzuk eta egin nuntzen, hemendikan ara etzen ezer ikusten, hemendikan ara ez da. Hemen, hango loro bat, hemen kaioi bat, bai, zauden dana lau azan baina batia mendi batzuk azaltze zian eta kaioi batzu zuen, noski burik gabe. Izan gabe. Horreken fantasma. Izan gabe. Hemen dugur pixkat hori katia duta, berateko mogun. Eta gero tximitxa hau, ondo kurioso behaten dira, harri gorri gorrian, kanguro gorria. Eta begia, pintxana batzuk oso kuriosuak, pasamorko makarrik gain ikusteana. Eta hortikan aurrera, feriek egitzeiten esan zien. Ikusi aldezuta, bai, perrokei hori, ikusi nituen. Bai, zeak bizitza oso maztituta emite ikusi. Eta bueno, horrela bezortia, bine itxuraz. Horrela oso dotoria etxorila. Oso gorila, pasamorkoan bizitzeko egile esan, hango animalik oso kolore biziko. Zer doi jo den? Nola? Doinua? Horako zuen, zantarra. Eta hori, karretera, eta zehitze zen eta etzen ezerre asfaltu eta zuaitzako karena. Badu da, ez da. Eta gain, gauza bat da, ezatea ze, bai, tugelanean bain dugu da guztia. Madrilene, bai, baina gitxa esazartzen zea eta nahi segitutu da, baina nik itxeik denakan, da kotxean nabarritzak. Eta hor, kotxe barrun, bero gehi, ez duen hendikan, euskitan, itzale egiztado. Eta hor, egon bertzaite. Egon bertzea hor, berroi gradu eta loi nahiak. Eta gero beti zegoen karreteran, aldamenian, horako bide luze bat. Eta lurrezkoa ez dakit. Zertuak izango, baina bat zegoen. Eta hau zan, baso mortuko beste txori bat. Zer zuela, zertuako kolore bai bada. Hau beste bat. Oso kolore bitxikin. Oso arrukeak gabe. Eta hau zan, noizian behin, ez dakize, huel da putzu bat. Uratatzeko putzu ikako. Ez dakize huelda. Noizian behin ez dakize kilometro lobe, berrota marreun kilometro lobe, zaten horako putzu batzuk, urabiltzeko abiltze zen. Eta hau zan ez dakize garaikoa, noski, hori deskubritzen hasi zen garaikoa. Eta gero zan hau, pentzillo bat. Basamortuko pentzillo bat. Le llamaban Trinidad, eta horako, pelikuletan ikusten izan. Versión australiana. Eta hola zan, hemen ja ikuste zan lurra beak gatza zekala. Harrik eta gatzazkoak zian, eta gero landariak ebai oso antza handia zaken eremu gazitan eta paduretan azaltzean landarian antza handia zaken. Hemen landariak ikuste zan, sustratua oso kasilla zela. Eta hola zan, ematezun kalbak bezala zauden hor lurren batzuk landare gabe batean sastraka lehor batzuk azaltze zian. Eta gero zegoen, hango ez dakit nola bizila iken hor, baina animalik bat zauden, bizitza bat zegoen, eta asko baina. Eta hau zen, loro bat, han azkenian migrazioik eta ez da hola aitatzeko mogun, baina bai, basamortuan bizidian animalik nomadak dira. Orduan, ebilan arabera da, jarraititei ebila eta aurrataz ebiltzea, eta orduan ez da oso zaila dira topatzen. Baina ez dakizulako nua jungoian mundikan datoztik, oso zaila dira, eta hau da loro ditako bat.
Eta hau da, termita zulo bat iten. Termita horietako, pila horietako bat, hasieran. Hau da, geho, ahizten. Eta hori ikustea, hor daude, txanpoti janantzak gehiago, gero pixka tamaina media batzen, eta hau da, horietako lako zotiak, dana termita pila esaketak. Eta hemen da, basoitu da horrekan azaldu zana, bere habitat. Kukua. Eta hau da tropiko de cáncer. Tropiko de Capricornio, tropiko de cáncer. Eta hau da justu momentu hori, narra hori pasatzean eta hau da gozea batzak, momentu batzak montauta. Eta hemen ikusteko gutxi gora bera, hau zen bide gurutze bat, asfaltatuta zegoen bide bat, gutxitako bat. Eta hemen azaltzea, zenbat distantzia dauden gauzak. Hemen normali, aia 12 kilometros. Orio 3 kilometros jartzeu. Baina jartzeu Papuina, berreun da ez dakit zeman kilometro, ez dakit nola ezatean, berreun da iritamar, eta gero ja frontera bat, ez daulako beste ezerre, Western Australiakin frontera 6 kilometro da. Eta biden, ondarra. Eta do, kartela zeuden, pixkat aurrazio jarritu da, berreun metro aurrazio, hartzen zizuen, tramo desberdinak karretera hortakoak, itxita hori egitez, noski. Aleatu zaite, Papuina eta gero itxita dola. Pues vuelta, no es aquí se llama kilómetro. Aquí vamos a trailer bat prozesona paratuta. Ekarrik, apartatuta ez. Ni aliatu nintzen, eta gero pixkat aliatu ziren horako bi kamioi. Aquí se llama erruerakin. Eta beste zintzen muzian, o miategi bateako barrako iak, gero zer ziren hori. Baina, nintzuen kamioa askatu, martxe nintzuen, eta gero etorriko zan ez dakit beste kamioi bat, eta man gozituen. Pakuina aldea. Una lurra gorri-gorria, ze ondo prepauta. Eta gehatu nintzen, egun bat egia esan hain batu naiz, momentu baten neon restokoitako baten, eta zera saldu zen, kamionero bat, lorikode bat, gehatu zen, petxi zen, eta burratu egizan esan nuen. Bueno, hainbeste road train da, carreteras de Australia eta telebizar jartzegoela, zera, Discovery da ez dakit non. Eta aurratu nintzen, da galeiten iskion gauza batzuk eta ze moz da hau bidatzia eta erre, xartu eta venga aurrea. Eta ez atezian da. Eta ze mate gorra azkata, hola, ezak egin da, ez izan nola. Irrogeita mabi izan zian da. Ondo, eta hori pintxa bezkeo da. Bueno, lan pixkan. Eta ezan nion, aizu eta ze hori, klaro, hori ez egun komentatu, karreteran animali asko hilda zeuden, asko. Azkenek, egile esan gutxi, irutzitza eskian zaudela, zeon trafikoako, eta dauden animali guztiako. Eta egia esan zaula, animali asko pasarren hilda, eta horren askotan, zenekan, Jesukristoan kantu da hor. Karretera ardin, da ibertzen hon, inguratu, bezala, eta azpin dana, bajo guztik eta izarrako zuzuzun. Eta kontu hau dira bertzan, bidatzeakon, egunez hilatu bertzan, eta ez gau ez, moski, ez goizian goiz, ez iluna barrian. Horren izatezan moitzezian momentua eta hori izan momentu arriskuzuena. Brisbane aliatu nintzanen, Australia aliatu berrin, aurreneko gelakidek egin ditunak habitazioan, hostelian, besten artean inglesoa zuen. Eta ja Melbourne nazio mentzan eta ja hilabete desente ezan mazkinak Australia bidaiatzen. Eta esan omentzian bere lagun bat ingleso batek esan ziola bai, nik nire bidaian 3 kanguro bakarrik harrapatu nituen. Bakarrik, bai, nik ez hau du 6 hogei harrapatutako. Hoi harrapatzezu, da nire kotxeekin behintzat, akabo kotxea. Hemen astuak ingertatzen bezala, hankanguroak ingertatzea edo okerro. Kanguroak jata salto ditu eta dana mate izo horretik. Eta ez da batek kontuik gurtzatzakon, kalia gurtzatzakon, eta bideak gara gurtzatzakon da hor. Eta hor duen kamionero honi esan nian. Aizu eta kangurok eta zemo guzta. Bueno, claro, kamionero prezian gidatzen, iluntzen jarraitu dute zuen gidatzen. Orduan, zituen, olako argi, neonesko putetxeko argi hori jartzen zituen. Eta urrutitik gani guztezianak. Eta hori putezian eta kriston argi potentekin putezian, lehe argi batzukin. Eta antxe putezian. Eta kanguro topatzen bat zuen, danba horretik. Eta gizon honek esan zian, bueno, ikustezu eta nien ez goituko, bestela kamia diagun, eta kanpoa eta dana hasiko zen. Eta orduan, bitxoin, eta bum, entzun, eta gong gehola entzun, eta jarraitu horrean. Hala esi, kontatu zen. Eta oso kontzintzetuta daude, baina beste gauzetako, zeratu dago ez, ni horrena. Eta iteitu egolako, barrote handi batzu,
gor batzuk hartzeitu da durren, eta... Hala. Eta hau zan, bide honetan, karetera hortan, Darwinetik Adelaidea dikoan karetera hortan, 2.000 kilometro diala, puntu altuena, 7 kilometroko altuena. Eta allá azkenean aldatu nintzen Alice Springsen. Dala, 1.000 kilometro inguruan, toki, jende gehien bizian tokia, zarautzen parkera. Aldatu nintzen, da parke botanika jo nintzen, hemen euro bat dago, lehen esan izuna. Gusto asko, 40 graduta. Gio zuaitz baten barka bat, txalupa bat zion, kokodrilo bat handi pelikula bentzela. Eta bala bila, han espezie hori hor bakarrikan zion, inguru batan. Gero oso handi jare handia, beste hori bai. Eta hori behar izan, oso iluna hartu eta gainekuta. Eta gero ikustezan mendialdian, Alice Springs inguruan daude mendikate batzu daude. Eta McDonald Range izan hona, eta han daude kainoi batzuk. Hola, urak eta zuratutako kainoiak eta hola daude, eta han tokatu da ur bakarra hantxe da. Alice Springs ondotik pasatzea, igual 200 metro zabaleko erreka bat eta urik gabe. Eta hor, tormenta bat ikustezan Euskaldia, eta ni areak aninkoan urrungo gunetan. Inguru hori ikustea. Eta gero urrungo gunean gehatu nintzen, Alice Springs aliatu eta horreneko agoza informazio zentroa nintzen, eta hangoak nintzein hon eta zan nien. Beitu, bakit, txoriak ikusteko toki honena hemen, depuradora dala, zan nien. Bai, hala da, eta. Baina, sartu daikeo, ez, baimena berda sartzeko. Eta, hilek esuna da, voluntario batzui deitu, eta lista bat eman zian, voluntariana, haiei deitu eta haiekin sartu. Bale, orduan deitu nion, eta lista handi bat zion, eta zan nun, zein deitu behar. Listan zion, bat izena zuna, Alister izena zuna. Nire padria bat izena, eta zan, honeixe, deitu behar. Deitu eta ez hartzen. Urrungo egitu nion. Ez dara, egito anoikoa da, ez hartzia telefonoa. Baina, azkenean hirugarren bat deitu nion, Andre Ezar bat deitu nion. Izarra gaztia ez da gizartza, baina Ezarra zale ikusi nun. Eta, gehatu nintzen urrungo goizeko zeitan, gehatu nintzen. Eta gero, pixkatea deitu zian, bigarrenko deitu zian. Eta esan zian, bai, deitu niezuta, bai, zera da, txoriek ikustea puteko han depuradora eta. Baina, jeitzein ebestekan, zuzartzea, Australia zeharkatzen ari dan, tipo Euskaldun hori da. Hola? Berriz esan? Zualtzea Australia bidaiatzen ari dan, tipo Euskaldun hori da. Hola, izuzuko hori da. Eta nun bai, ni azkenean ikusten dituen gauza guztik, ilista bat iten nun, eta iten nun internetea biari. Interneten ikuste zuen dato bazian, hori guztia, eta nun bai, bere lagun batek esan zion, haizu, tipo honek, tipo afrikano batek, izen afrikanoko tipo batek, ez dakiz etxori ikusi duen ez dakik nun da. Eta ikusi da, hau ez da afrikanoa, hau Euskalduna da, lantzen da. Eta ezen dion, zu nolak izu Euskalduna zara izen horietak. Ni galesa nahiz behar izatez, eta azkenean galesak, eskozezak eta gertutasun badake euskerakiko, ez dialako, hizkuntza minoritarioak dialako. Eta nun bai bazekin euskera nolakoa zan eta, reduzitu nintzen. Eta orduan, kuriositzaren, da dugu asko nintzen behakin telefonu izketan, da esan zian, pena ez da ikustia eta egetzen batek gehatuko, baina azkenean nun ikusi. Baina hori ikusi. Hori ja ikustean portatzeko da. Eta kuriosu bat. Eta hori, hortikan aurrera esaten nion jendia Afrikapan izala. Proba, eta lego pixkat, esatu zuen, Eta gero izan esaten nien da hor kontu daitezuen, eta behin depuradoran, zauden. Txorikaz sozeak izuenak, pixkat ez autuko dituzue ez dia amengo espezie, baina antzeko dira. Oso lantiak. Buru iluna dakenak oso kantu polita ito, oso polita. Hola, flaute gilo, bezala ito, oso polita. Eta da beste korrelimos pectoral batzuk ezatuko duz, nik topatu non da, nunbait arraroa zan. Hau da poliola bat hankua, ikusi denun kustu. Hau da bele bat goitako bat, zaratatzu goitako bat, eta dituzua nolako soño egiten zitu. Begi txuri. Eta hor duen, jarraitu non, mendikate hortatu nintzen, eta hola, ematezun egile intzula aurretik eta dana berde zion. Naiz mapatik dana gorri ematen, dana berde zion. Eta jazun nintzen aurreneko kainoi horta. Eta hola da, uri gabe. Eta hola, pizza dura hemen dik, eta gero gutzu.
Eta mentxe zeuden, Morabilak. Morabide roka, haitzetan bizidia. Olako kainoitan da bizidia. Eta bai, borrokan harrapatu niren. Dikazilean ustean, haue, sarna hola izango zala. Petatxo eta nun bai dio esan zien agresibo diala eta behin arren burruketan eta jenduk deituela hiek eta mototzak eta harrakate desilela. Eta ez die, hori bideo bat grabatu nola burrukak nola biziala da. Eta hori, gaua bertan pasan nun, eta beste zer polito bat. Irina bat polito bat. Hauzen poliziako izala. Eta horrengo gunean ja beste egon bat izan. Zutu txiki bat, baina bat bideo horretak. Lasai, hemen kokodrilek ez hola. Ikusteko gutxi gora bera, hau da tropikoan marra. Alice Springs hemen dago. Gutxi gora bera, tropikoan marretik bera, ez dok eskatu berri, kokodrilotaz behintzat. Gero, marrazo daudela, raia benenazo daudela, eta lapa gauza daudela, apartekoa, baina hemendik gora dago eskatu berreko, hemendik bera ez. Logikoki, daude itxasoko kokodrilok eta furgezakoak. Hemen daude 500 kilometro urik gabe, esan goia zuen kokodriloak zehingo bidean. Horregatik fizikoki imposiblea da kokodriloak horre hautia. Orduan, lasai hautia bat. Eta han goiantzuan, horako behatoki bat, fote lumbierrea jute zaten bezala, o arbaiuna jute zaten bezala, antzion behatoki bat. Eta oso brutira. Claro, han sentsazio bat esuna da. Oire, kosta egitea, azkenean, bertan ez bazaude, kosta egitean gauza bat da, imaginatzia antzaudela eta hain toki laua izan da, amendazko ikusperiak ez dukitzea. Orduan dakazu ikusperi bakarra da laua, orduan zubaitzetik ara ez da zer ikusten. Orduan, olako biztak gutxitan ikustea. Espazia hola sasitarten, la pintxo tartian sartzen haitzetan gora eta zea, bide bat topatzea bezu ikusi daitezu, baina bestela, hain laua izan da, benetan falta motatzea ze hori, bista hori, ikuspri horiek hemen egosintokitik ikusi daizkena. Bide gutxi, hori gutxi, Bide oso gutxi. Nik hola mendikillo, mendi bilbide bat, juramentuzko bat esateako, oso gutxi ginen, oso gutxi. Eta hau hemen lo egin nun, hemen txago kotxia, Subarua. Hemen, zer guzti, marake guzti, ilargia. Zan izuen antes ez da hola, antua. Batzuk igual, lehen honetzen jaten zuen hola, guri hola da, han hola da, hankazura. Eta hauek dia Persei, ez, hau? Hauek Persei, ez, no, Pleiades, dia. Subaru markan dauden zer berdina, izar berdina. Oso moituz izan, pasan hortan oso moituz izan. Baina, zaila azaltziat, zin dezatu. Eta gero goizian, eguzkia, han eguzkia etzaila da. Baitezu, disfrutatu benetan gauez, eta gero ja, hemen da gau, txantxangurrik gau buru beltza dakana. Eta hemen, aldatu nintzen toki honean, eta zan okrezko betak zeuden erreka bat. Han errekak oso zarrak dira, eta egia zen ez galdetu, ni naiz geologoa, baina antzeuden okrezko beta batzuk, eta antzeon bisitatzeko toki hori, bakarrik anion, noski, beste inora ez deon. Eta hemen jaso nun, zoze beste. Hau eta hau guzti dara, ikan jaso nun. Eta hau da, antzeon ibilbide oso ezaguna, La Pinta Trail izena zon, eta zian, igual, 200 kilometro, pinetan dauden bezala, trabetxia dauden bezala, antzeon La Pinta Trail, eta hanbok esan zien oso ibilbide gogorra zalako. Ez, azkenen oso estremoa dalako dana, bai egualdia, bai temperaturak eta dana. Baizik eta harria bea oso gogorra dala, eta jendeak mendizale oso espertuak Europatik jundatua garea, bide erdian botak hauzit ez zezkiela. Eta geho batera begatzen, da bortun bukatu da begatzen ibilbidea. Hain harri gogorra eta hain zara, ez dakit, beste kasta bateko ez dago harriak, baina zara, zeitu nizoa bete ziala zapata. Zer bat zaba men? Swimming circle water? Bai, ibili horretan uretatik anbazala batzala, baina enitza pasa. Urik ez da eta hile. Eta beste, loro, dotore dago. Eta hemen, momentu baten aldatzen zinean puntu batea. Zorioen atzetik anion, inguru horrean bakarrik ikuste zana, okupatu nun. Eta hau da, emateu Zimbabue dela, zoi. Han bidaia zen zaude eta bikurrotzen zabenetan nola mundu osua dago herrialde baten. Paisaiak ziero desberdina dira dago.
eta mendikan pute zinen, ibilbidea mendik azuzetzen da, kainoi barrutik pute zinen, barrutik da. Eta hau da hango uso bat, eperra handa da, lakandura tinte jarri da, basamortuan bakarrikan ikusten zen. Eta hau da, erreka behortzearen katiauta egatzea hor, eta krokodilo gabe. Beste Martin Arrantzale bat, basamortuan bizien Martin Arrantzalea, baina ikuste zuen ez. Ez du arrantzatzen, zuan gila. Eta hau da bere kabila. Eukalipto zahar bat zeon, erdi hilda, eta lokatzez betezun, sarrera, eta txuko txiko guztizun. Eta barrua zatzezan. Zera jaten ematea txikei. Eta ego jarraitu, eta bueno, bai, igual momentu batena beste pasan nula, baina bueno. Eta hau ikusi nun, bio bideo batzak utzikoet, hau da kortejuan iteduen dantza bat. Bioak utzikoet gauze ba naiz, batu jasue. Eta bukaeran eba bai, segurazki alaztimo naiz, galderak, galdetzeko, batu jasue, segurazki alaztimo naiz. Aurreko naztik izan. Eta hau aiatu nintzen, putzu gontak. Hau zan, zehua. Eta gau da beste gainei bat, amentueko bazka pasan, egia esan. Eta bigarren egun baten etorri nintzen, itzuli nintzen, eta berriz eba hortxe pasan onden bapila bat. Eta ondara, hau dana ondara da, ondar txurila, ondar zan dago bezala, baina txurila. Hau dana ondara. Hau dana, hemen nintzate zinean, da, bueno, errai zinean. Hemen beste putzu bat, oso bonita, gainean barru. Eta hau da, agazinatuak bakarratan una, Gozes Bluff izen hau, da oain dara milioika urte edo izan meteorito baten arrastua. Emateu menditate badala, baina bolobila da, eta hainbeste urtetan erosila jasantzun eta bain mendiak emateu. Baina argasitan da ikusten bezala, kraterra oso nabarren ikustea da, argasi batzetan. Ba hoi da, berdina, baina milioika urtetan edo jasanako erosilloak forma hori da. Eta ni da txintatikan Guinness World Record ikusi nuen toki bat, eta hor ondotikan pasan izan. Barrakatik ilusien zen, eta hau gidatzen neola atzerren arrazio hori. Tikutan zegoen da. Eta berriz tikutatu nintzen lehenko toki batea lota. Hemen komentatzeko beste esperientzia, hemen zango dira esperientzia bat. Pare baneska esatu nituen ururura josiko azinak ez dakit zaute zuen arroka gorria mundio hori, Australia berdin dauna. Horrezeko azin nik beret asmoik ez nakan, nahi nukun, baina asmoik ez nakan mugaeran artuteko, azinen bakarrikan inkolako eta inbernitulako bertan emateu, ez den bezala Australia dana bertan dago, baina ez dago. Hemen dago bide guruzia, eta hemen dago guru, hau da bakarrikan. Baina hau egia 250 kilometro jun, eta beste 250 bueltan. Orduan, 500 kilometro dira, ni bakarrikan jun, ala jun, harreko eskorra ondillo ikusi, ezin dela hilore egin. Eta gero berriz buelta. Han da hon presio gindana ikierrik ez daula, baina han pentsatu gasolina 1,1 euroa hola zen litroa, baina han illa 2,0 zen izan bat zen. Orduan, bikoitza baina hori zen. Presioa. Eta orduan, neska horiekin galdetu nien, badak askoekin jutia, ururua eta esan ziren, bai, etorri. Eta orduan, egun hori pasaren alkarrekin, baina gero kontuatu ginean, dimentsio da zenetan, ni behintzat. Eta behia izaken, horako trastea hundi bat, ez da, tratorien zalata eta zezuna, han oso ohikoa dela. Hola, Land Cruiser real egiteko bat ezaken. Baina nik, nekan Subaru hori mugatuta zegoena pixkat. Eta nun bai, aletzezan cruise batea, nun gehatzezian beste, igual, 200 kilometro berriz asfaltua harratu arte. Orduan zan, dana, 200 kilometro. Horrek pentsara zite izu pixkat, baino lehenago. Eta orduan esan zuen, bueno, momentu baten, cruise batea leatu minean, momentu baten, handagoen herrira jungo geha, 50 kilometro eta zegoela. Eta alkohola erosiko dugu eta biditzuriko geha. Eta zain, bueno, bale, horra jongo geha eta horra igual gasolinak eman ite urrungo, bestela etzian ematen, noski. Eta junginean, eta dana itxita zegoen. Eta herri bakarra, 1 kilometro inguruan, eta Alice Springsea, urrungo herria zala, eta 50 kilometro zegoela. Eta ez zen ezer, ezan herri bat, emala gulerte, bafatian, zubila pasaren nun, eta zegoen errekan putzu baten, dana guritenak honetzen, dana. Eta hori pasaginean, aliatu ginen herri hortan, eta neskabek, esan zuen. Hemen ingo dugu, segurazki, hemendikan gertu topatu topila, eta gero bihar jarraituko dugu. Justu egun hori, eta urrungoa izte zuen gasolinera. Ezkinen hor, azkenean, eta gero kontuatu nintzen, ez dakit nola etzakinen behaiek bertako ziren da australianoak.
ez dakit nola ez dakien alkohola ezin dela saldu Northern Territoryin. Arazo handia azkelako aborikenak, eta toki bakarra, denda bakarra zegoela, 1000 kilometro inguruan, eta Alice Springsen, da. Ez dakit ze bizitza zakein neskoi, baina iritik ganetzen atera zegoen. Eta orduan, bertan gatu ginean, hasi zian, kobertura benekan, ez dakit zenbat egunetik gabe ginean, eta orduan hasi zian telefonoak inola. Burratu nintzen da, ze bandak asko eta bai zentzien ba. Mendikan ara jongo geha, 10 kilometro eta dautoki bat izaten dituzte zona bai markatu eta zegoen da, erreka bat zaten. Eta antxingo dut. Eta bueno, jakin ezazuen gauza bat, ni Alice Springsen neola, esan zien herri honetan ez gehatzeko. Ez gehatzeko, pasatzeko. Edargo. Abai, eta hori eta horiken agatikan, eta gainitzeko aia badak izuen. Orduan ikiatzen hasi zian, da plan aldatu zuen, esan zien, bueno, guk jarraitu ingo dugu, alde urrutien angongo geha, eta iluntzeranean hau txekertuko geha, eta antxe montatuko dugu, zer jaken. Denda horiak utzi nuen bat telatu gainen egizitzen eta olako bazaken. Eta hori montatuko dugu eta antxe ingo dugu. Eta, bale, bueno, ni ezin nahi zuen, da orduan, bengeatuko nahiz. Orduan, martxain zuen, eta ni deitu nion ere kuadrilako gai, horretala 2 egun aiatu zuen Australia. Eta hori nintzen ordu terdi telefono zitzeiten, behakin, eta akabezin zan. Eta ni lagunakin hitzeiten hon bitartean hor, herri erdian, hola hueltaka, batean pasatzen kotxe aborikenana, beste bat, aborikenak oinez, berdinak bueltan, pasatzen, berdinak. Eta hori izan nire lagunak, bueno, iluntzen airek, tokia, toparra de dia eta mendikan urruti loiteko, urrutuko bezala laga iberpeat. Eta hori nutzin nion, mapan zertun tokia topatu nuen, erretikan 3 kilometro eta hola, junitzan, pasan toki lau bat, han monumentua ditzeio, baina da harriko eskor bat, plaka batekin, hola ditzeio, monumentua, eta ja, hola gatzia, Masantxoske Kastilla. Eta orduan, hori izan, area jun, urruti jozin jun, gabezalako, eta egun nahi akatu, karreteran, beste kalkulo batek kontra. Eta orduan bertan gatu nintzen, toki lau bat zan, holako poste bat arriskua, eta antxe gatu nintzen. Bueno, koberturanekan aprobetatu nahi nun, eta mobilak nire nintzen den mapila bat. Behatzitan hola edatu nintzen, egon nintzen hori hitzeite lagunekin, eta horako baten kotxe bat aldatzea, ez zegoen kotxe ikan noski, eta bat gehatzea, eta nahi demontornira sartu, eta justu gehatu zen nire fokuak inola, nire kotxea egira behira. Eta ni kotxean bakarrik anola, mobilakin, itzalin mobilak, ditu nola, rebetekan, zaien itzan, abertzeite zuen. Buelta mantzioan harriko eskor hori, hola gehatu zian, harrik itzalin, kotxetik anatea, bat, nire peria eta bere kotxean artean latente eratu, 20 segundu, buelta erdi jaman, kotxean sartu, kotxea piztu, karreteran bestaldea jun, eta antxe gehatu zian. Eta gero kontuan nintzen izan, que era el sitio de los litros. Eta nila, les había roto da. Txapau egin festa. Eta horreko bestaldea funtzian, eta horre funtzian. Eta hango hizkuntza asko daude, gero igual anasi batu beste bakat, pila daude, hizkuntza pila bat asko dezara sokatu, noski. Eta behin hizkuntza ziero desberdinak noski. Eta bertan gatu zian, eta ni horako batek, naskatu nintzen mobilakin, utzi nuen, eta seko gatu nintzen. Eta horrengo goizian, bizirik nuen. Eta egin nuna zen, Alice Springsen jogun, gasolinek enakan, han bete nuen, eta berriz eitzuli nintzen, lehenko toki da, kanelek eta zaren toki gauza, toki berdinai kierri usokitzaren. Eta hemen aitatzeko beste gauza bat, azkene historia asko daude, eta asko da, kuriosuak, oso graziosak eta bat. Eta hemen, holako baten neon, toki honetan jatu nintzen, eta gizen bagarren gau bazan, hiru gau bazan ditu, maizak iguala, bigarren gau bat zata. Jatu nintzen honean, eta zegoen neska bat, bere karabanakin, da ostiko txako baitako batekin. Eta gero zegoen ondo parabolika hoitako bat, mobila utzi eta kobertura jasotzeko da. Jatu nintzen, eta zan nian, badikua da. Ez dakik beste probatuta, jarri nintzen horta. Eta zan nian, bueno, gaur ez dikua, zan nian. Eta atzo hobendo aparegatu nintzen izun da. Eta esate, izetan azten naiz, aitzaki bat hori nintzeiteko. Azkenean, hor bakarrik gantzen gude hitzen behar da, urtu pasatzen dut izetan. Eta azien nintzen behar nintzeiten da, eta esan zian, nungo zea da, Spain da. Where in Spain, donde? Eta, the Basque Country, zan nian, País Basko. Donde en el País Basko? Eta, Jesus harritu zian, da, Basko, Euskal Herria zautzela da. Eta, Zarauz, hiri ez dago ahi, eta zian. Eta, baina zer dela data?
Ezen nire exa piterokoa esan. Naparra. Eta me cago en esan nio, eta horreko gonean, lektorrei, hau dira, bian nien noski. Hori gertatu zaidan, bi egunenago horreko aldiz loa inunen, alemana pasatu zen. Eta horrekin hitz egiten, bueno, ez dakit zenbat ordu pasan egin bizketan, bai egertu. Eta horrekin izketan alemana zan, da, nik oso bat alemana dakat. Eta nungoa eta forzainekoa. Koño, ni horko naiz? Ez da, Berlin, ez da, kasualidadeak eta asko ez ditutenak horretu nazi. Eta hola, Mase Karral, zateana, fitero nantzadaka, Da, hemen beste zapelaitz bat, basamortuko zapelaitza. Da, lehenko tokila ikiarrik zutzean, orduan buentatu nintzen, beste putzu horta. Eta beste ibibide txiki bat egin. Mase Karral, han fonduan, zegoen olako guardan etxia oztegitze. Eta hemen, hola bai. Galdera, oko ura zizate, hotza, ala epela? 40 graduta hotza da. Esan ez, 40 graduta zaudela, 50 graduta hotza da, baina ez dakit zenbat graduta egia esan. Ez dakizu neurtzen, bero horrekin ez dakizu neurtzen, baina hotza ez da. Da, ez dakit, hemen ondartza sartzen da bezin bezala. Ez da, ez berua ez hotza, pentsatzezu hor, sopa bezala ondara, baina ez. Ez da, bai, nonbait, azpin, honda honezko oso hotza zion. Oso hotza. Orduan pentsatzet berritzen gula beha. Eta ez da, ez korrontek ez ezerre, kolore hori daka ez kokodrilo gaudelako. Bezik eta kielik handa hola gula eta kolore hartzen den hori. Berriz toki berdina etorri izan dota, pertsuri berdina nekan, orsai. Enia, arra eta enia. Orduan goizian, hau da Alice Springseko erreka. Urupean tamainako erreka. Eta erditik aribitzea eta esan. Hau da, eguerdian, okurritu zedean, eguerdian botaxo bat ematian. Eta ikusi nituen animali guztik, hola, itzaletan, utzi paken. Hola, erdilo, hola, ikuste zien, da hola, saiatze zien tentetzen, da hola ite zien, da hori zeko. Galabilare bai, hola, gixakua ezintzula bere bizitakin. Beste bat hona itzaletan, bai? Hau ere bai, erdil da, kakatua. Eta gau ikusi nuen, hamana gazia eta zintzona. Gazia ikusi. Olako alukeia daude bastar guztietan Australia. Zaila da esplikatzeko, porque agure bai zaila da esplikatzeko. Baina gazi baten adibide bat dakazue. Baina olako gauza daude, edo zein tokitan. Eta falte lotzik ez dira ematen. Ageo, baiat nintzen, toki batea, goatzezate Andres Arrau, depuradorako Andres Arrau. Honek esan zian, esan nion, bueno, zua mengoa zehala, ez aia zu latokin bat ola komendagatia batuteko hamen inguruan eta juntzaite desert parkea, parke del desierto. Handaz jartzu animali batzuk, hor istura baten eta zera eta nire zarreran, rezezion nire semia egitu lan hor. Eta ez aio zu nekin egontzela depura horren gaur goizian. Keskatuta zeon da, zeran nomen diot, batekin nikoa eta zeinekin da. Eta ez dakit, baina nola jungo zea inorrekin ez dakizu zein da. Eta bueno, jun eta hola keska juniko zeo, bale. Eta hori jun egon nintzen behakin, esan nion, beira, gaur ezen zure makin depura horren egon naiz, esan nion. Eta, zu altzea eta, bale. Eta, claro, nik Andre esan nion, ezkin nahi zoologiko tankerako egitzen nahi guazko gustatzen da. Ez, baina mehizi ukutia, hor dazkatzu, espezie batzuk, bizitzan ikusiko ez dituzunak. Eta hona etortzez pasea, ez dituzula sekula topatuko. Eta esan, bueno, bale. Zu nintzen, gizonakin hiru ordu ez dakizen baten nintzen hitz egiten. Hor barron ginala, baina ez nereratik da, behar, ez da feedbacka, zen nintzen monologoa. Behar ikustua zegoen da nekin izketan. Eta hor ginala, batean, zaparra botasun, baina hemen azkenekoetan bota ez zitunak, han botasun, basan morto erdian, botasun zaparra pistona. Eta esan, bueno, desiertuan ebai, ebila ito. Eta orduan esan nion, bueno, ostiralen zegoela esan zian, gabez, pasia bat ematen parkian, gabez, eta olako argikin eta entxupa baita ziziz horona animali. Eta esan zian, ostiralen bueltau eta konbidatu goizut. Ez dela horrein dut, ez dakitzen bat, 30 € sarrera. Bale, etorriko naiz. Eta etorri nintzen, ostiralen, iluntzen,
Eta animaliaren ikusi ditu. Honek izan dugu Billy Mayor izan hau. Da marsupial bat, garzorian da Australian, pasamorton bizita, gabez bizidia, horretik handa oso zaila ikusteko. Gero dago, beste hau, Golden Bandicoot izan hau uste. Eta, dake, dago, garzorian dago, eta indue isla batzuta moitu, bestela, dazkelako bai asirik, bai untxik, bai erbinudek, bai katuk, bai zeak eta danetik dago, depredadorek, Europarrak ekarrik atatetaretako noski ez natiboak, bertako. Eta India gara galdu, baita habitat galera batik anabai noski. Eta indikue, akostatikan kilometroka dauden muarteta eman, eta han gai bakarrikan bizi dauteko. Eta hori espezietako eta dago, parke hori, zeman gurauta esi handi batez, 3 metro zerdiko esi bat, 2 metrokoa elektrifikatuta, asirik eta ezartzeko. Eta dingoak ebai. Eta hau da, mala. Da, liebre baladi izan hau. Eta hau dago, era basatian estingituta ina. Alegia, horako tokitan bakarrikan existitza. Zuk ezin dezu hortik anpun eta ino existitu topatuko. Galtzone, ja desagartuta dago, era basatian. Hau da hoitako bat. Hau da. Eta batzuk esatuko zuen ekidna. Mundu guztiak ornitorrinko azaltzeu. Monotrematua daude plazentalioak, gubeala, gero daude marsupialak, poltza dakenak, eta gero daude abek. Ez duenak erditzen baizik eta arrautza ekintzeu, nahiz eta uaztunak izan. Uaztunak ez bezan nahi erditu zuenikak, baiz. Gero ere badaude, narrastiak, zugek eta tiburoiak bai erditu, eta bidiparroak diago bezala. Baina ez dira uaztunak. Uaztunak izan nahi dugu batza, ezkerak, etinen mamaz, ez nien mategoela. Eta hori oso kuriosua da, animali hau, esplikatu ziren, egia esan, zaitu nahiz azaltzen, baina oso zaila azaltzen, nola prozesua, arrautza erruteue, eta ez dake poltza ikan. Da azke, abdominalak iteitue itxi, hola. Izteitue, eta hola barrume bat bezala eratzea, eta hor arrautza aztea, eta gero egitea jaio, eta hola aztea, holako gauza txiki bat jaiotzea, baina denboakin, oendikan guztiz hasi ez dala, atein berdu derrio. Ze arantzak azitza izkio, eta barrutikan den dut eta intxatik dio. Orduan oso zer kuriosua da, ornitorrinkoa berdina ditu arrautza erruteu, baina iteu Madrilera bat mundu bat ditu uraspiritik sartzean eta gero kampuan gehatzea eta orduan aire burbuja bat sortzeu eta iteu kakila. Eta hori dira, daude lau ekidna espezie munduan eta ornitorrinkoa, orduan daude 5 espezie bakarrik arrautza jartzen duen eta guazen hori da. Eta gero abek ez dake titila txakurra dazken bezala, otxarriak bezala. Abek azke hiletatik atatzu esnien. Eta hileak isokatik ditu. Hau da, kakatu bat, lehenoko arroxa ez, beste bada, basamortukoa. Eta bi aldiz ikusen baten entzun bakarrikan eta beste ikusi, hau izan zen. Aipatzeko beste gauza bat, beste historio beldurre herrioitako bat. Hau eta gero gabezan, eta Alice Springs onduan egon hirian. Orduan ezin hon oso gurtira jun gabez, ez da loitea. Eta orduan aurreneko baztarrak geratu nintzen. Kotxea utzi, ez daki. Itzaldia da. Orduan, gehatu izan, aurreko baztarrian topatu nunan, partian, sarreran, onduan, zan olako, bai hauetakoak gehatzeko bai, eta monumento sistemietako batekin. Eta olako batean, kotxea lagan bertan, eta zan, gehatu ikona izamen, eta mentxingo ero, goizian goiztetan esnatuko naiz, eta listo. Orduan, ia maikak zidan, olako duzen. Azenen buelta bat eman ginen gabez eta behar dut nintzen. Baina bai, hola bat nintzen, eta batian agorik enak etorri izan berrize. Kotxian, nire onduan jarri hola, mantxo, hola, kotxetikan, ez dakit behin metroetzen izango, jarri, eta jarri zuen musika, baina sekula imaginatuko nuke altura. Ikierri altu jarri zuen musika, eta antxe ontzian, bullaka eta musikakin, gazea, eskenian, eta gizio horretan, amabitan ez dakizea, martxe entzuen loa hartu nun. Eta horako baten goizeko 3 eta nola azaltzen naiz buleak entzuten dutela. Kotxia atia irekin, noski, 40 gradu zaudelako. Eta arnaz hartzeko irekin nun, kotxia atia. Horako baten buleak entzuten dituen kotxetik kanpoa, ezaten zer gertatzea hemen. Eta behitu kanpoa eta kotxe bat zeon egian parian gehatuta. Eta tipo bat nahi buleaka, agurik emazioan nahi buleaka. Ezaten zean, hey Mike! All good! Ezaten zean, all bien! Eta all good! Eta ditezean buleaka. Ja,
egiten nion ni erdilo, noski, baitxe berda, esatu nintzen da. Eta, buila egiten segitzen zuen buila ekata. Eta, goda, buila egin da. Zertzantu, martxa nintu, da eskerrak pakian entzizian. Gozeko bostetan esatu nintzen, eta nire asumua zen, urrengo goizean kotxea hartu, eta ja tiratzea, eta hemendikan, beraino ez egitan, baizik eta azkan 1000 kilometrotan nintzen aratuko toki desente batean, kosta nintzen aratuko 1000 kilometrotan. Baina kontuatu nintzen, eskerrak, egunero behitzen nula, orilloa begaitu nintzen. Eta baina ere guraso kondo jakingo bemendikan aurrea, baina orilloa begaitu nintzen, larunga goiza zen, asteburua, primeran. Eta orduan arazoak azizian, eskerrak behitu nuen, bestela eta 1000 kilometroa, agarrateko zen erdi, hasiko man kotxea, eta nio horrekin gehatuka. Bueno, olilloa eskerra behitu nuen, eta batek abegatu nintzen, azkenian lortu nuen bat agatikan, beste agatikan. Lortu nuen zeitia, eta, bueno, lortu nuen zea hori itia, baina mekanikoan egun gozen pasaratzen duen kotxeak, eta, bueno, joste bateak nintzen, eta zoze natuala, bizitza natual bat eman nuen azte betez. Bai, hoi bat egiten lo, bai, dutxa batekin, bai, janari behirua sukaldatuz, eta orduan dengo abantzian Alice Springs bizitatzeko. Esan zien, bere garaian Australian neola, eta Australia jun baino lehenago Australian batzuk esantu nioen. Alice Springs, ez jun, taltzian. Claro, gero kontatzea nola Australian oso gutxi dakien behin herrialdez, oso gutxi. Nik ezautu, Australianak ezautu ditut, nik kontatu behar izan hiela nola zan bizitzan. Ez dakie behin herrialdez, ez erre. Entzuteiku irratiak gauzak, baina ez dakie ez badien. Orduan nion etorri nintzen, Alice Springsen jara ondan nion, baina egonik zeirua pasan nintzen hostelian. Eta orduan, ez autu nien ingurua, herrietik ibiltzen nintzen, hau zan, karretera bat zan berez hau, kurtzaz esan, baina zuaitza uzeon, eta karretera ez zuen jarraitu. Orduan nien berdezu buelta guzti eman, hona etortzeko, kotxez, zuaitzen negatikan. Eta hindue ezilek indan inguratu. Zuaitza hundila eta zarra zalako. Eta hau zan toki bakarra kotxe guztiarekana gabez. Police Station. Bestela, pum! Baina kotxe. Toki bakarra hau zan. Orduan gabero, inbernon. Seirak alde nola, ja pagua eta bukatzen zanen bostetan nola bukatzen zan, seitan nola kotxe hartu, honea karri. Eta orduan kotxea bertan utzi, crucemos dedos, argazki atea, ia ez duen moitu kotxea bintzat. Eta loin, urrungo goizeko zazpitan jaiki, kotxea etorri, moitu berrize, eta poste londoran utzi kotxea. Hau zan, gabe doi berruna, ez lapurtzeko kotxea. Eta ni, kuriosoan izan ez, hau horren azaldu. Hostela, kurioso zan, zalako outdoor zinema horietako bat, kampuan zan zinema horietako bat. Berroita margarren amarka datu hau. Zer gizien biziko zen gara hartan hor. Eta nola ez, nik eskatu nun kokodrilo landi jartzia. Kokodrilo landi mesedez. Eta hor nekan, kotxe horiek da, kotxe horiek ez da kotxetik ikusten nahi dialako. Baizik eta zian, jendia patzezun 10 dolar gehiago, patzezitun, kotxea hor barrun uste bat ikan, ez lapurtzeko. Orduan, kotxe horiek horretik daude horrekin, zinema erdian. Eta ez zituen zilak harri hola, eta guk pelikula ikusten, kokodrilo landi. Noski, hori Australian pasan mortuan, eta hori jarri dago. Eta hau da, hainbeste fama daken Australia, gu pelikulak ikusten eginean konzer barruan, balako batek izan dut, behitu daukara! Ikusi hon da, kauen, izen haue Huntsman, izen haue, alegia, el que caza hombres. Eta ez du zare egiten, jartze iskin baten, hor jarriko batzen bezala, hor zai egitea. Eta rak izatu egiteu. Eta hola, izango hola. Eta gero, nik kurioso nintzen, initzala gabe zerten, kanpoa. Kaletik, kalen barrena, arrezer hartatzen zen. Eta nik batzen naiz amai deitu niola, momentu hortan. Horietako baten. Eta aizia, fikatu nintzen, poliziak egin zuten zibil baina, kalen. Eta orduan, ez nintzen bueltaka, eta ikusi nintu zaudela, bi taberna bat abezen ondoan, da txubidanak hotxe zaudela. Eta gero horikenak nunbait diskutauta, ilunak dira, da hori betzian ondo ikusten. Hori hongo zian nunbaiten, baina gero jardinetan hotxe ikusten zenituen ezan da. Hola, lo, botata. Claro, bero ondia itezu nitxetan, eta bekite zuen kanpoan lo.
Eta belarreta botatzen zian da, hori txitu zuen belarreta. Eta oso kuriosoa zen, azkenean iskin batzuk ekoizte dituen, juntatu eta behien gauzak hitz egiteko. Eta gero zeon, supermerkatu bakarra, kilometrotan, 1000 kilometrotan zeon, supermerkatu bakarra hortxe zeon, eta botilleria da zeon. Eta botillerian zeon, guarda jura bat eta bi polizia beti zeuden. Eta beti aborrik bat, diskutitzen behien. Eta gero, beste, ikuspegia bizitzekoa, errekaz lehorra, noski, eta esan nun, bueno, egun hauek aprobetxatu ditut eta hostel barruan egon naiz, aire girotua. Eta piztina txiki bat zegoen,